Igokunde domeka honetan hasten gara Paskuaren azken txanpa, eta gaurko irakurgaiak hasten dira, posturen eginetatik hartukotako liburua, entzuten angeroaren abotzatik, zetan zauzie zerura begire. San Lukasen evangelioaren amaiera eta egina liburuaren hasiera jarraian irakurri duguz. Kasu baten berbak errepikatuz, Jerusalem lekukoak, zerura igotzea, aitaren agintzaria, argudio bera jasoten daben idazkibi dira. Idazkibiek antzekoa dira. Baina badira bereizten dabezan abardurak be. Esan baterako eginak liburukoan aingeru batek galdera egiten deutze, han batutakoi. Zelan zauzie zerura begira. Ikasleek zerura begiratzen dabe. Evangelioan ikasleak gutako bakotzaren eta guztion izpilu dira. Postu egiten dira, baina aldi berean bildur dira. Ikaragarri maite dabe Jesus, baina batek traizio egiten dutzu besteak ukatu. Bera zerbitzera etorri dela entzuten dabe Jesusen ahotik. Eta eurak eztabaidan ari dira. Lehen postuan orentzat izango dan, erabakitzeko. Sarritan ez dabe gauza hundirik ulertzen. Eta Jesusek pazientzia ez dana saldu behar dutze, pizkanaka. Orain, igokundean zerura begira dagoz. Nostalgiaren, oroipenaren isla izan leike, edo gauza hundirik ez dabela ulertu. Hau da, ia izer ez dabela ulertu, adierazo nahazita. Zer egin ez dakiela dagozala, emoten dau. Batzuetan, erlijinoa txartu ulertzen da. Eten barik zerura begiratze garoaz, oinak eta begiak lurrean ipini barik. Jesusek bizitza aldatuko dutzen Espiritu Santuaren doea agindu dutze, bainoren begira errealidadetik urrun dago. Zuriz jantzitako gizonek laguntzen dutzie gauzak ulertzen. Ezinbestekoa da oinak lurrean jartzea. Jesusek bere bidea burutuko dau. Jesusen igokundea ez da bere bizitza osoaren, eriotza eta berkuizkundearen erazkin apaingarria. Bere burua maitasunez eriotzanaino emoneban. Aitak berpiztu eban eta orain jainko aitaren eskumaldean. Aintza betean ezerita dagoen Jesus aragi egindako hitzaren bizitzaren burutzea da. Jesus ez da porrota, bere bizitzatik egintzak, mezuak, salbazinozko agintzarien betetzea dirata. Are gehiago, bere garaipena, gure gizadiaren garaipena bermea da. Jesus berpistoaren lekukoa gara. Evangelioak eta liburu, apostolen liburutan, funtsesko berbe errepikatzen dabe. Nire lekuko izango zari. Ez estapenaren bidez esan geinke ez gara ez morroi, ez agindu errepikatzaile. Ez guzurrezko imitatzaile ez ideologo, zaharkitu eta metzlari ere. Galileako Jesusen ikasleok, berpistuaren lekuko gara. Ez dugu teoria erlijiorik azaltzen, ez gara geure buruari laguntzeko propomezamenekaz nahaztatzen. Gure referentzia evangelioko Jesus da. Honek espirituarengan egia bihurtutako aitaren agintzariak mobitzen gaitu, eta munduan agertzen dugun izaera eta bizimodua deitu gaituan ikusi dugunaren lekuko izatea da. Izan be, bere lekukotasuna emon gura dugu. Jainko algustiduna, zure seme Jesukristoren igokundia garaipena gertatu da giuretzat. Etaren gorputzeko garanok ziur itzaroten dugu, gure burudanak dauan aintza izango dugula, geuk ere. Egizu, egi honek bete gaizala posez eta eskeronez. Igokundearen domeka honetan hasieratik eskatzen dugu, ez dugu esaten edo jaungoiko algustiduna ez, emoiztazu jauna, emon diguela, jainko algustiduna lehenik Kristoren berpistea, eta geroaren igoera ezagutzearen poza, gure azal poro guztietatik izerditzen moduan. Laudiozko liturgia honetan kontziente izan gaitezen, benetan eskerrak emoten doguzan agaz. Hau da Kristoren azken garaipenaz. Elizako buruak gutako bakotzari Kristoren gorputzeko kidelez bidea erakusten deuskuna.
horrek jaiotze bat gogoratzen duz. Agurtxo bat buruz jaiotzen danean, gauzak ondo doaz, jarraitu beharreko ordenari jarraitzen baitio. Hor bat, ipur masaietatik jaiotzen danean, gauzak ez doaz ondo, eta guk Kristoren buruari jarraitzen deutzagu. Eleizaren buruari, zaila gaitezan ipur maisaietik ez jaiotzen. Bere buruaretik baizik, Kristo bera dan Eleizaren burutik. Apalik eskatzen dutzu, jauna. Sakrifizio hau zure semearen igokundea intzatzuaren ospatzen dugun egun honetan, eizu, misteriozko hartu emon sartu honen bidez, beragaz batera zerurako bidea biztu gaitezela. Meoparein gaineko toitzen, esplizituki erakusten dugu eskaintzan diran ogie tardaua. Sakrifizio bat ospatzeko dirara. Ez da, kasu honetan, sakrifizio kruel bat, baina parte hartzen dugu. Hor dago bideak, erakusten duzkun ispirituaren erreferentzia bat, adi bizitzeko, eta begiak zeruan jarrita, eta oinak lurrean jarrita bizitzen zaiatzen gariala. Esan ahal izateko, zeruko ondasunak zeintzu diran jakinik, lurreko ondasunak horrek zaintzen eta bizitzen saiatzen gara. Jesus jauna, errege ospetsuak, pekatuaren eta heriotzaren garaiek aingerua barriturik, igonda gaur zeru goienetara. Jainkoak beraren eta gizakien bitarteko esarri dau, eta munduaren epai eta jaunen jaun egin. Zerua doa ez da, eta ez gure giza izatea paretik urruntzeko, ez badase guri itxaropenaren bizia moteko. Geu ere, beraren gorputzeko atal garanok, joango garala egun baten, bera, gure burua sartu dan errainura. Askotan, Kristoren irudile simplifikazio izaten dugu. Gure laguna da, baina lagun bat baino askoz gehiago da. Gure maizua da, baino maizu baino askoz gehiago. Eta beraz, gaurko prefazioak jaunaren izena opaitzen duzku. Jauna, erregie ospetsua. Eta aldi berean, pekatuaren eta heriotzaren garaie. Modu bat da, esateko Kristo, balioetatik hartaratago doan zeo zer dara. Pertsona honak izan dira historian zehar asko, baina jainkoa da gaur zerura igotzen dana. Handi jangoikoaina eta egure arteko bitartekari izateko. Ez da zerura joan guta zahaztera. Etxetik gure aurretik dago, gutariko bakotza bere erreinuan jarraitzeko itxaropenaren zutxuz bizi dadin. Zeruan osotasunik, barik ezagutuko dugun erreinua, baina hemen lurrean eraikitzera deitua gariena. Jainkoa guztidun betikoa, lur honetan berton zerutar ondasunetan partizatea emoten duzkuzu. Eizu, gure kristau gogoak jodagiala gure izaera, zugaz bat egina dagoen lekuaretara. Eukaristia maitzeko, amen, lurrian, zeroko ondasunen zati batera, hurbildu gaitezke zela onartzen dugu. Gertutatzeko Kristoren ondoan egon gura dugu. Izan ere, gure giza izaera Kristoren bizitzatik bertatik egin beharreko bidea erakusten duzku eta. Horrela, jangoikoaren aintzan parte hartu ahal izango dugu. Aste hona izan, prestago ondo Pentekostesera.